Bueno, azken aldi honetan entzuna izan da erraustegiaren makroproiektua Zubitan egiteko asmoa zakela. Pixkat horri aurre egiteko hemen bildu geha, ez? Alternatibak proposatu dira. Alternatiba da adibidez erraustegia ez egitea eta birziklazioa bultzatzea eta berrerabilpena. Hori batzuk ez dute nahi, baizik eta horrekin negozioak egiten dituztelako, ez dute hori nahi, eta guk ikusten dugu garapen jasangarri bat ez dela izaten gure bizitzarako, ez? Orduan ikusi nahi dugu gure mendiak berdea ikusi nahi dugu, ez dugu mendi zulatu ikusi nahi, ez dugu ukerik ikusi nahi, eta pixkate hori egiteko makroproiektu horien aurka jorratzen dugu gure eguneroko lanetan eta gaurko konzentrazioa hortan diardu. Tolosaraino ere iritsiko da eta gehiago ere Nafarroara ere iristeko aukera daka. Biztanleen arabera esaten da 400.000 pertsonai kalte egingo diola, Gipuzkoak 700.000 biztanle dazka, orduan erdia baino gehiago kaltetuak izango dira. Hainbat gaixotasun sortzeko aukera izango ditu, bai minbiziak, bai bularreko gaixotasunak, bronkitisak, eta baita ere gure elikadura ere kaltetzeko aukera izango dute. Osasunak motorrak ematen duen bitartean jarraitu beharra do. Ekintza hauek erakutsi dute, positiboa diala, jendean kontzientziazioako balio dutela, eta baita ere guk informatzeko eta aurre egiteko balio dutela, holako ekintzei.